Apirilaren 9/11 Idiazar Fundazioak deituta bizitzak eta lurraldeak jardunaldiak izango dira Bilbon, eta bertan burujabetzaren inguruko esperientzia, ezagutza eta praktika ezberdinak ezagutzeko aukera izango dugu nazioartetik eta bertatik etorritako hizlariekin. Burujabetzen alorrean orube komun baten bila joango gara, burujabetza esperientzia eta proiektu ezberdinak ezagutu eta elkarren artean ikasteko aukera izango dugu. Horien artean, energia, elikadura, industria, moneta, zaintza, teknologia, herrigintza, kultura edo etxebizitza esperientzia, burujabetza lantzen duten esperientzia ezberdinak ezagutzeko aukera izango dugu. Niri dagokiena teknologia burujabetzari buruzkoa izango da, eta bertan plataforma kapitalismoaren aurrean, hau da Airbnb eta Uberrek proposatzen duten prekarizazio sistemiko honen aurrean, burujabetza teknologikoak eskaintzen dituen aukerak edo praktikak eta ezagutzeko saiakerak egingo dugu. Baita ere, eta jardunaldiaren helburua izango da, bai publikoak edo alor publikotik ze paper jokatu behar den, ze estrategia jarraitu behar dituzten, ze nolako erakundetzea behar ditugun, komunitateetatik ere ze praktika diren interesgarriak, ze ezagutza komunitario jarri beharko genuke martxan, eta baita ere kooperatibismo berri batek hemen eta orain ematen dituen aukerak eraldaketa prozesu hauek martxan jartzeko, horien hiruen arteko zenolako dinamikak, zenolako harremanak, zenolako estrategiak garatu aldiren, aztertzeko aukera izango dugu. Eta bereziki egunerokotasunean gure praktiketatik izaten ez dugun denbora aprobetxatu, egun horretan pentsamendu kolektiboa edo denon artean zerbait eraikitzeko. Bereziki bizigarria diren lurraldeak eraikitzeko. Han ikusiko garelakoan, aio!